esana daudela, herritarren jendartearen pasibotasun horren aurrean edo pasibotasun hori lortze bidean zer estrategia komunikatibo erabili dan, nola gezurrak jarri diren aurretikan, eta guk horren aurrean, egia, informazio gardena eta konpromisua jarri nahi dugu. Plan honek agerian gauza asko uzten ditu. Guk garbi daukagu jendarteak ez du erraustegia nahi, ez du segurua ikusten eta ez du osasungarria ikusten. Baina honen aurrean iritzi publikoa aldatzeko edozein baliabide erabiltzeko prest egon dira. Eta hori salatzekoa da gaur hemen. Onartezina da osasunaren gaian iruzurra egitea. Eta, guzti horrekin, markolan hori, hoxe esan nahi dugu. Ea pentsatzen duen, baldintzak ematen dian proiektu honekin aurrera egiteko. Ez aldan, bideragarriagoa, gardentasunez eta alternatiba guztiak mahai gainean jarriz, elkarrekin, adostasun bat iritsi, eta gaia behar dan bezala, informazio garbiarekin eta guztion artean konpontzea. Eta jendarteari, datorren otsailaren, datorren larun batari begira, esan, bakoitzak kokatu behar dula. Hor, gezurrak nolabait ere onartuz, edo bintzat normaltasun batean utziz informazioa modu ontara tratatzea, eta pasibotasun aldean geldituz, edo pauso bat aurrera egin, konpromiso hartu, eta gauzak garbi, garden, egia aurretik handala, gauzak konpontzeko jarrera hartzen duen. Lehen Josebak horre esaten zigun bezala, momentu honetan pasibotasunean gelditzen denak, nolabait ere estrategia komunikatibo honen harira gelditzen dela ematen du. Berazuk, bai eskatzen dugula datorren larun batean herritarrok beste postura bat azaldu behar dugula. Egia, gardentasuna, konpromisua eta adostasuna. Eta gutxi gehiago, animatu guztiei, datorren larun batean arratsaldeko 5:00 Antiguoko tuneletikan, guzti hau aldarrikatzea.